Kaixo, gaurkoan beste muntai batekin gatoz. Domotikari buruz ikasi ezazuen. Kontzeptu hau ez ezaguna zaizuela? Ikusi bideoa eta bukaeran jakingo duzu zeri buruz ari garen. Lehenik eta behin, sareko wifiaren bidez funtzionatzen duen argi bat instalatu behar duzue. Horretarako, gartz bonbilla bat erabiliko dugu. Jakin dezazuen hauen kostua ez da oso handia, eta gainera kitean, normalean, halako bi bonbilla etortzen dira. Ondoren, eskura daukagun lanpara baten ipiniko dugu bonbilla, eta etxeko wifi saren instalatuko dugu. Izan ere horrela, Garza Smart aplikazioaren bidez bonbilla hori piztu eta itzali dezakegu. Horixe berak nola funtzionatzen duen ikusi dezazuen, hona hemen proba bat. Lehenengo aplikazio ireki behar dugu, eta barruko gailuetan gure bonbilla gailuen barruan dagoela ikusi. Gero, bertako botoi hori sakatu behar da bonbilla pizteko, eta botoi hori kresa dagoela berriro eman da itzaliko da. Eta zuek etxean domotek arabetzen duzue? Baduzue tresnarik automatizatuta? Leiorik, bonbillarik, bestelakorik?